Junior, ganorazko agurra eman behar diogu Santurtziko publikoari. Kaixo, kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo! Arratsaldeon, arratsaldeon, arratsaldeon! Arratsaldeon, arratsaldeon, arratsaldeon! Ete. Utzi da zuniri. Tira ba. Zer moduz! Ondo! Iepa! Iepa, Junior! Baten bila etorriko intzen, noski? Ni pentsar! Iepa! Atención! Listo daude! Txiribiton eta txiribiton! Begira zer ekarri dudan. Nor da, Lor? Neu naiz, Pepillo. Azkenean ekarri dut nire txerritxo maitea. Bataiatuta dago? Bai, Julita du izena. Bueno, eta kalkula ezinezko balioa dauka. Ba, ez dut uste Julitarekin. Txorixo eta odolo este asko ingo ditugunik, Itxulapikoa delako, baina balio ikaragarria du. Diruz beteta. Tontola piko baten itxula pikoa. Mundu osoko txamponak sartu ditut. Nere bizitzan zehar. Dolarrak, frankoak, pesetak, lirak, euroak. Sekulako altxorra. Ja, eta orain diru guzti hori atera egin nahi duzu, ezta? Bai. Aha. Bueno, ez. Bai, ala ez. Dirua nahi dut, baina ez diot minik egin nahi. Ai, akabo. Ara, ebakuntza erreza izango da. Ebakuntza? Aha. Ja ba. Ai, Julita. Ai, Julita. Ai, Julita. Ai, Julita. Ekarri hona! Jo, ekarri honena! Billo, ekarri hau! Ai! Julita! Pepillo, ez
kabreatu, azken finean itxulapikoan. Ez zegoen txampon bakar bat ere. Bosta xola, pobrea naiz, baina txerritxo asko maite nuen. Julita. Ale, lasai, Pepito, Kola pixka batekin konponduko dugu eta, bai? Kola? Kola? Nik emango dizut zuri kola mordoa, hau bero horretan. Julita, Kontutxo bat. Kokotean joanago txirrien kanpo larrosakeriekin. Beti etortzen da eta esaten du, kaixo! Edo ez dela, kaixo! Kokote daño. Aurrerantzean, ikasi desan, zer esango diogu, berak, kaixo esaten duenean, guk denok erantzungo diogu, porrontxio! Ea? Txirrien egingo dut. Kaixo! Eta esaten badu. Kaixo! Eta esaten badu. Kaixo! Horixe, berak hainbat aldiz eta berak erabilitako doinuan. Konprome? Bai? Ederki! Santurtzi! Iepa! Karamba zenbat jende dagoen hemen gaur gure aurrean! Kaixo! Kaixo! Kaixo eta kaixo! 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 Poporrontxo! Aizue, hain zaila alda kaixo esatea, Bai, porrontxo! Zergatik? Bai. Hainbeste aldiz eta horren era merengatuan erabilita, hitz hori desprestigiatu eginduk. Horixe, eta horrerantzean, nik ez diat inoiz gehiago kaixo esango. Ez dut inoiz gehiago nire bizitzan kaixo esango. Ara, txiribiton aspaldiko! Kaixo! Merri, hanka sartzen erra izan du. Nik ez dut dugu kaixo izango, ez? Kaixo txiribito. Kaktus bat izan da, momentuko kaktus bat izan da. Kaktus ez, lapsus, Mirri. Hori izan dira, raptus bat. Lapsus, bai. Ez. Bai. Ez. Baietz. Ez. Baietz eta baietz. Ez eta ez. Bai. Ez.
baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Aizue, konturatu nahi hemen Santurtzin abestea oso gustoko duzuela, ezta? Bai, ezta? Eta abesteko gogoarekin etorriko zineten, ezta? Ba, begira, lehenbizi ahotsak afinatu egingo ditugu. Denok nirekin. Do, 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 do. Baina... Sasoik gehiagorekin egingo dugu, ondo? Do, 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 do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Oso ondo, zuek zarete artistak zuek. Artista galantak. Oraingoan ere gaizki hasi naiz, oso gaizki txirri. Baina ze, desafinatu egin dira da kaso? Ez eta ez, hemen artista famoso eta prezioso bakarra, ni nau. Baina mirri ez dakik eskala musikala ganoraz osatzen ere? Eskala musikala neronik asmatu nian, Orain ikusiko du. Ea guztiok nirekin, Txirri txotxolo, txirri txotxolo, txorongo mondongo, txorongo mondongo. Begira, horrela ez duk sekula ere amaituko. Lasai, hau berok eta besterik esuan, Ea orain, osen guztiok, Txiribiton potoloa, txiribiton potoloa, txuleta jale trebea, txuleta jale trebea. Bravo, bravísimo, estupendamente! Txiriton, ez altzaik gure saioa gustatu antologikoa izan du? Kaskarra izan dela? Ibai kaskarra, mutuaz gainera, gorra ere baiz, potolon. Ez ditugula abestiak ondo aukeratu. Baina ze abesti nahuen ba. Paristik natorren... Artista bat naiz ni! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom.
Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 tiriri. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz mi. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turutan jotzen dut. Tururu, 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 tururu. Tiriri, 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 tiriri. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Tururu, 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 tururu. Tiriri, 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 tiriri. Prom, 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 prom.
sukaldari famaturik hemendik, Tomateño, Berakaztegi, ez? Dirudienez ez da sukaldari famaturik etorri, Ez esan berriro jatetxe txinatarrera deitu behar dugula. Txoriburua, ara, Santurtziko, 2 goxokin fitxatuko ditugu, bai? Primera. Bai, zozketa gero horretarako. Ia ba, morroska bat, edo neskaldiran bat ateratzen zegoen. Kolorea, emozioa, trikitroka, trikitrone. Gure lehiaketan zeinek hartu behar duen parte. Gure osagaiak. Hauxe. Ia zein dugun, Aitor Villalba! Apa, Aitor! Atxaldeon! Haze kamiseta polita motel. Nungo azea? Santurtzikoa, Santurtzin badaude goxokiak. Goxokiak badaude, Santurtzin? Bai, eta gustatzen zaizkizu, ezta? Ederki animatuta zatoz? Oso ondo, batxalo, beretzako! Primera, nau Aitor, orain zurekin lehiatuko duen goxokina ezagutuko dugu. Hemen da... Maialen Egizabal! Hola, Maialen. Maialen Huerga zara, ezta? Maialen Huerga Egizabal. Gaizki irakurri dut, barkatu. Bizikletara mateko asmoz? Bai. Bai, oso ondo begiratu zure publikora eta jaso txalo ederra. Ederki lagunok, ondo pasatuko dugu, baina lehiak eta antolatzeko goxokien bilagoaz. Gero arte, agur! Agur! Pase. Santurtziko lagun prezioso eta moñoñoak, gaur zuen begien aurrean, goi mailako artea jarriko dugu ikusgai. Eskapismo artearen ikuskizuna. Baldakizu ezer den eskapismoa? Goreneko artea. Leku batean zerratuta, eskuak lotuta, oinak kateatuta, eta lare eskapo egiteko ahalmen artetsua. Mundu mailan ezagunena famatuena Judini zen, baina hemendik aurrera euskaldun batek izango du ore hori. Mirri Tartesi, leku guztietarik iesi. Ale, hop! Subalternoak ekin lanari. Lotu nire eskumutur magikoak. Mirri, seguru alago. Hau, arriskutsu izan zitekek, Allá, cuidaos, Mirri Tartesi, leku guztietatik iesi. Attenzione, attenzione! Bidaia astrala astekotan da! Itartean egon da, bidaia astrala baino, asto bidaia izan zitekek. Zer, Mirri, gustora lago? Ez,
gehiago arriskatu behar diegu, bota pikutara giltza sistrin hori. Baina, Mirri, baina giltza botatzen badiagu, nola zabalduko dugu ire giltzarrapoa? Lasai, eskapista zorrotzan hauk, Mirri tartesi leku guztietatik, iesi, txiribiton, jantza giltza. Xari ez izaten txiribiton, gatzik gabe estuala giltza jango? Arki, orduan txirri, botatza giltza errekara. Errekara? Errekara? Estupendamente. Orain, lagunok esan denok bat bi eta hiru. Ea, denok batera, Bat, bi eta hiru! Mirri, horra dago! Non nahi duk baeotea Salamankan? Ai, ama, lotuta nahok? Lotuta? Lotuta, eta ondo lotuta gainera. Altzairuzko katea, burdinezko giltzarrapoa handia, kabina hidrauliko batean ondo sartuta, gainera giltza errekara bota diat. Baina, lasai, Mirri, animo! Eta beti buruan izan ire leloa. Mirri tartesi, leku guztietatik, iesi. Ai, ama, ni bai leloa, ni. Deitu favorez, somorros luego socorriste. Socorro, lagundu! Txiribiton, giltza errekara bota badiat, nola demontre askatu duk, Mirri? Beraz, hau du giltzarrapoaren benetako giltza, eta nik errekara bota dudana, ze giltza da ba? Ide itxulapikoarena kokolo. Nire astoa izango nau, baina asto lehoia. Astoak lehoiari inbidiazion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larroz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak basurdeak, hartzak aseriak, astoaren igesi zebiltzan guztiak. Horran on hartzain batek bere etxolatik, zein den esagutzen dun belarri ertzetik. Zein den esagutzen dun belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badijoakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arraxal barriturik makilaz gaixoa. Eztan da egin nahirik komen ziren hasi, ikusirik anoren zebiltzan iesi. Ikusirik anoren zebiltzan iesi. Zenbat asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaie larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion.
Leo hilarruz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikusteko asen. Han sortu zuen festa ikusteko asen. Aizue, ikusi alduzue txiribiton potoloa? Gezurteroak txiribiton potoloa ez dago hor. Adarra jotzen ari zarete, txiribiton ez dago hor. Ez dago, ez eta ez. Bai? Tramposoak, esanete espresiosoak, ez moñoñoak, ez ezer. Ba, bolioak, nirri engainatzen, Esiaren atzean dagoela. Esiaren atzean dago, Enteatuko da potolontzia, Txiribiton! Ba, bolio! Txesan diat mila biderre, nirri presosoarekin sartzea oso gaizki izango. Oso gaizki! Ui, baino txirrirekin sartzea oso ongi izango, oso ongi! Ikusi dituzue nirri eta txiribiton kaskajoak? Nire atzean daude, sartzearen naiz konturatu. Zuek zarete ganberroak zuek, nirri eta txiribiton ez daude hor, Bai, orain etorri dira. Berriro begiratuko dut. Aski da, ez dauka txantxetarako batere gogorik. Nirri eta txibiton ez daude horatzean. Ez daude. Ez. Ez eta ez. Bai? Esiaren atzean daude? Ez daudete, ikusiko dut alpro japarinek. Zaudete. Nirri, txiribiton! Alpro japarinek! ¡Socorro! Txotxolapikoak zuek biok, nirri eta txiribiton. Eta orain xergin behar diago etxirri, txistua jo. Ez txistu eta ez danbolin. Orain abestu egingo dugu. Abestu, txiribiton! Axereje, aja, eje, deje beto, deje bere, xergin, agua, majabian, de boian, de buenipi. Axereje, aja, eje, deje beto, deje bere, xergin, Aski da! Ez, gaurkoan abesti martxoso bat aukeratu dut. Xela eurekeriak. Ui, ba inguru
hauetako tipori xelerenak, txiribiton eta biogaitu, geuk ere kantuan ingo diagu. Xelebrekeriak! Irribarreta posa celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Urra, urra, Maria, Maria Jacinta, kalean dabil beti sombrerua jantzita. Ine Maria, Burua eragin eta farolak hautsita. Uzkarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kilote brillantute repente. Ene Vicente, Adiskide xudurrak orda biltzatente. irribarreta posta celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Neskato txingo txingo maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Kaxere egingo, Igandea domingo arrautze gorringo. beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairik somatu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fantango korruxalda martxatarinari. irribarreta posa celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, Fran luzea jantzita hor dabil dotore. desastreri behar bada xotero bombero, hausokoek diote eta goela ondoero. Afalduz gero, Sirena frogatzen du kamioian gauero. irribarreta posa celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Irribarreta posa celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Hasiko garaia! Ederki, eizue, bakoitzak Zeu, 12 goxoki dauzka prestatuta euren xestuetan. Eta peliperi jaten gehien ematen dionak, horrek etxera opari mundiala eramango du, ikusiko duzu, Lehenengo lehiakideak Aitor Bilalba izena du. Aizue, hobien artean xakean ibiltzea, igerilekura joatea, euskera ikasi eta praktikatzea, eta azken aldi honetan pelikula poli-poli bat ikusi du. Monster House, beraz, ia zenbat sartituzun, Aitor, zorte hon, eta txalo aberetzako! Eta hona hemen gure lehiaketako bigarren partaidea, leno bere abizen bat jandute orain osorik esaten dudan, Maialen Huerga Egizabal, 7 urte, santurtziarra, marrazki bizidunak eta gimnasia artistikoa ikaragarri gustatzen zaio, eta amarekin konpontzen da ondoen etxean, bi arrain ditu, Pitxi eta Piolin, eta Unai, Irune eta Laia agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra dau beretzago! Osondo, Pepito, orain badakigu zeintzuk dian goxokinak, baina Felipe ez dut inondikan ikusten. Nonago, Felipe! Ator korrika! Ara, hementxe, ator Felipe! Zatoz nirekin, Gure Felipe zatoz maitea! Ederki ba gure lekuak hartuko ditugu. Aitor, hauxe da zure lekua, zure goxokiak gorriak dira. Eta nahi duzunean, hasi! Haupa, Aitor! Ui! Ei, zure lekutikan, Zestuaren atzetikan. Aitor, hemendik, Hortxe, hemendik. horrela. Hemendik. Oso ondo, ia ba?
Ui, animo! Horrondo zabeta. Iepa! 12 dituzue, Aitor guztira. Ia baten bat sartzen dan. Ai! Hau Aitor. Hau Aitor, erakutsi indarroi. Oso ondo, horrela bai. Ui, animo! Ia Aitor. Ai! Bakarra zoaz baino. Ia bi! Bai! Ia punteriari. Ui! Hau Aitor. Iepa! Ia hirugarrena. Baina ez, ia ba? Oi! Oso ondo Aitor azken aukera eta... Ia! Ui! Bi guztira oso ondo Aitor. Bukatu da zure txanda. Hau Aitor, zaro zona. Eta orain Maialen, zure txanda. Zure txanda, hemen dituzu prestatuta 12 goxokiak, beraz, 1, 2 eta 3, hasi nahi duzunean. Aupa Maialen! Aupa! Iapa! Iapa Maialen! Lasa! Ui! Venga! Animo! Ai! Aupa Erakutsi Maialen! punterio, Ineska! Ai! Venga! Ia puska gorazio! Bat! Hola bai! Aupa Maialen! Venga, Maialen! Ia hau! Bi! Oso mi! Aupa Maialen! Ai, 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 ai! Animo neska! Ui! Ia ba! Hiru! Oso ondo! Bika neixea jarraitu bukatu arte! Iepa! Eta azken aukera! Iepa! Ederki! Oso ongi aritu zeate! Oso ondo! Goazen aurrea, gure lekuak hartuko ditugu! Oso ondo! Ederki ba, lagunok, lehiaketa bukatu da, eta puntuak eta horrela geratu da. Aitorrek 2 sartu ditu eta Maialenek berriz, 3, beraz gaurko irabazlea. Maialen du txalo beretzako! Txapeldun ikaragarria! Ara! Baina Aitor ez da etxea eskutsi jongo, izan ere beretzako MP3 erreproduktore hau dakago eta txaloa beretzako! Zorionak Aitor, Eta izue ikustazue, Maialen gure txapeldun jatorrak zer nolako txirrinda eramango duen etxera, eta zuen txalo aztezina! Ederki ba, onparia disfrutatzea goaz, Pepilon lapurtu saiatu baino lehen gero arte agur! Guazen! Ideia, bi partaide. Zuk, bai, zuk, baitare, torri. Bai, torri, txaloak. Ideia, jarri. Ideia, zagarra. Ideia, ikusi, zuloa. Ez! Zuloa ez! Hartu! Zuloa? Ez. Ideia, zuloa. Ideia. Txupatu da. La. Oh? La. Oh, zuloa. Oh, zuloa? Zuloa! Ideia, gorde. Hartu! Mu! Ideia, zagarra gorde. Ideia, hartu! Eskoa! Gora! Ideia, zapia. Ideia, izena jarri. Audis! Izena, Audi!
Altxatu, altxatu! Kiri. Ah! Txapuza. Ideia! Miriam? Koleta. Hartu! Erakutsi! Ideia! Zapia kendu! Hartu! Gora! Erakutsi! Mi eskukin! Polita? Ideia! Zapia jarri! Ikusi? Zapia! Sartu! Vale! Gora! Ideia! Sartu! Sartu! Ideia! Putz! Que asco! Ideia! Navarito! Ez. Navarito! Ez. Navarito! Ez. Ideia! Ikusi! Zagarra ikusi? Oh. Ideia! Ikusi barruan! Ala, que asko! Ala! Zapia! Ai, zapia! Ai! Ideia! Erakutsi! Bai! Zuretzat! Ai! Adiskideok, Euskal Herrian arazo larri bat daukagu. Big problem. 3 gonbidapen iritsi dira, gure enbaxadore famatuenak Txorongo Mondongo Errepublikara eramateko. 1, 2, 3 invitation. Guk 3 perla eramango ditugu. Txirri, mirri eta txiribiton. Tira, gaizki hasi gara. Nik 3 enbaxadore eskatu ditut, eta ez 6. Baske orioneko bai, baten ordez 2. Bat 2 eta bat 2 eta 3. Iopi! Ez eta ez. 3 gehi 3, 6 dira. Bat, 2, 3, 4, 5 eta 6. Hemen 6 paiazo daude, eta nik 3 eskatu ditut. 3! Orduan, bat, 2 eta 3, juniorra joango gara Txorongo Mondongora. Iupi!
uste apalean, seniorrak hobeto prestatuak gaude. Beraz, hortaz, gu joango gara txorongo mondongora. Amen! Nahikoa da, garrantzitsua da, oso garrantzitsua da, Afrikarrekin ondo konpontzea. Eta horretarako gure enbaxadorerik onenak eraman behar ditugu. Estudiosoenak. Zuek ez dakizuen non dagoen txorongo mondongo. Tururu! Jupi! Bai, baina zuek ez dakizue Peli Petrenak idatzen, eta guk bai. Tururu, tururu. Junior, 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 Junior. Ni supermirri naiz, benetakoa, jatorrizkoa, primigenioa. Eta zuek, ez, a fastidiarse. Elefanteak larrosak dira, eta gora Euskadi trompalari! Eupa! Eupa, Aski da, horrela ez goa zinora. Taktika aldatuko dugu. Enbaxadoreak hobeto kantatzen dutenak izango dira. Ze, orain txatxukeriren bat kantatu beharko duzu ez, da? Hautxo txikia askan dago, txisa egin du parmelea. Eta kaka ere bai. Nahiago dugu, txatxukeriak abestu, Matusalenen garaiko turradak baino. Hori, txori errezinola, kantanos kante hori.
You ain't nothing but a hound dog. You're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog. Crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a Aski da! Akabo! Ezinezkoa da tontakeri hau epaitzea. Ni banoa. Eta hor konpon. Jose Ramon. Hankasartze galanta egin dugu, Bidei gabe gelditu batzuk, akabo. Bai, 3 txartel genituen, 6 gara, begira, hobeto denak elkarrekin, egon denak banatuta egotea baino. Nik esan da, eneukan txorongo bondongora ibateko gogoan dirik, Afrika oso maite dut, baina seguru eskualde hortan, izen horrekin, usain txarra dagoela. Egia, eta gainera, hobe dugu denok Santurtzin geratzea, eta festa itzela antolatzea, ez da? Txiribiton, improvisazion! Zapi Zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, Barreta izekarako bat dukemena. zoro txikita biurri, Horrelakoa da mirri. txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, Orain alde batera, gero bestera. zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Guk zuzena nahi bat dugu berako kertu. Inongo gerrasirik ez du, Guztiak lokatzen ditu. inork nahi badu aspertu, txirririk deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, Orain alde batera, gero bestera. zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, Mirrita txiribiton munduko. hauek ezagutu orduko, Lasaitasunari uko. herri honetako inor ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, Orain alde batera, gero bestera. zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera.
Ondo bakarrik ala, ondo. Ondo. Eta badakizue nola errematatzen diren istorioak euskal tradizioan, ezta? Ala bazan, edo ez pasan, Sar dadila Santurtziko plazan. eta atera dadila Pepitxoren kalabazan. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa. Sardin burua baino, hobeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa. Sardin burua baino, hobeda olioa. La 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.